ikustentzuleak gauan, gau berezia dugu gaurkoa, alde batetik abenduaren 3 delako, Euskararen nazioarteko eguna, eta bestetik, hau bizi eta belarri prest guztiontzat, bihar bukatzen baita Euskaraldiaren bigarren alea. Hortarako preseski hemen gira, Baltsan elkartearen lokalean, Ziburun, Euskaraldiaren dako prestatu dugun bertso saio bereziaz gozatzeko. Besterik gabe, bertsolarien gana itzultzen naiz, hemen baititugu Oier Urresti, Madi Sarasoa eta Patxi Riart, mileskar etorririk. Eta lehen ariketarekin hasia intzin, entzunen dugu agurra, eta hori Oier Urrestiri dagokio, zozketak erabaki duen bezala. Birustza horrek ezagi gaitu behiz aurrekoz atzeko. Eta hor gabiltz denak galduak, galdu batzuen antzeko. Momentua da horregaitikan erabakiak hartzeko. Momentua da era berean usai denen aldatzeko. Ta euskarari ere bai berdin txapen gixara lotzeko. Mileskar Oier, lehen gaiarekin hasiko gira, edo lehen ariketa, eta pixka bat berotzeko, proposatzen dizuet hiruen arteko hiruak aritzeko gai bat. Konfinatu, deskonfinatu, berkonfinatu, gabonak ere mugatuak, nola egin umore ona atxikitzeko? Garai onenak direnik ez dut nehundikan ere uste, ta manatzeko manatzaileek badute hainbat bertute. Eta gu hor trebeska manamenturik ez da, dena kendu nahi nuke. Askatasunik ez dugu eta dena manatzen daukute. Askatasunik ez dugu eta dena manatzen daukute. Lanera soilik joaiten alda, etxean egon behar zizte, ta ospitala ta eriotzak ukanez soilik albiste. Ta nunda umorea, sakeletan gordea, gure kulturen behizte. Laufokoekin bakarrik gira ezote da aski txiste. Laufokorekin bakarrik gira ezote da aski txiste. Naiz egoerak jarri gaituen, alako giro tristean, ale geratzen naiz ni zuekin, Oier Madi ikustean. Eldu da egu behi, taze opari behi, naiz gaituzten katean. Nik umorea atxikiko dut, biziko naizen artean. Nik umorea atxikiko dut, biziko naizen artean. Diferentea izanen dugu berriro ere Gabona. Ezin ikusiz ibiliko niz, ene aiton ta amona.
Hori ez da albiste, galdukout hainbat txiste ta aitona txoren broma. Egia egan aurten gabona, ez da izain horren ona. Egia egan aurten gabona, ez da izain horren ona. Pentsatu baietz draibetik ginen baitzaizkigu opariak, ta Messengeren edo Instagramen haze mezu ugariak, antzi familia ta pesten ibilia, bazkari ta afariak, deprimituentzat izanen dira egu behiko argiak, deprimituentzat izanen dira egu behiko argiak. Egu behia guaitatzen dugu, urte bat bada luzaro, tani konten naiz bai familian, segur gozoki igaro. Futbolerako bota, Maradonan maiota, naiz egoera ajaro. Bi gintonika eta txuleta, ze behar duzu gehiago. Bi gintonika eta txuleta, ze behar duzu gehiago. Segituko dugu beraz, orain Madi eta Oier sutitzen altzizte behiz. Zuentzat izanen delako ondoko gaia, ofizioan, eta ematen dizuet orain. Beraz, Madi, azken aldian, kirolari lotua zira ahunt. Osasunaren zat ona dela eta, goizean, Oier laguna motibatu duzu, zokoako ondartzan bainatzera. 3 gradu egiten zituen kanpoan. Orain, baltsanen zirezte goxoan. Beti eman didazu, zuk ola ikara, eta gaurkoan ere enetako traba, 3 gradu zirela joanez uretara. Hori ez da kirola, hori tortura da. Horrelakoak dira kirolaria metxak, ze plazer unkitzea ondartzako ertzak, indartu behar ditugu giarta defentsak. Hotza ere ona da osasunarentzat. Ta nik ustenin hori etzela bat ere, ta alere jinintzen zugan bainin fede. Erran zinautan Madi, zinela errege, baina uretan ez duzu igeri egin ere. Baina ez da kururik enietzait faltako, maiota nahi nuen ez trikot ez palto. Majanta banaiz COVID ukanen biharko, ta hola biak ezkira joan behar lanerako. Ustenin zuk beroa zinila odola, bainan oartuan ez dela hola. Zuri urera joaiteak ezitzun asola. Lanera ez joaiteko ite uzukirola.
Naizta urbildu ziren pixka bat egira, giajak nahi nituzke ta oiek begira. Ideia txaja izan da baina orain segida, gu baltsanek zumba hortan hasi beharko gira. Zumbara bainan magizuk ez jo adarrik, ene bardean ez dut dantzari izahik, ta ez dut ni aurk ere dantzaren beharrik, beraz zure zumbara joan zite bakarrik. Nere planik ez duzu sekulan gustuko, berotu beharko gira gaur biak lekuko. Beraz joan kanapera hau utzita punto, aste guzian ezkira hortik mugituko. Maile eta Patxi badu aste bat bikotekide zireztela. Lehenbiziko aldikotz, afari romantiko bat duzue gaur. Batak bestearen belarri prest txapa ikustean, ohartu zizte euskara ikasten ari zireztela biak. Txipitatik nahi nuenik euskara jakin, baina nola ez dakizkidan hainbeste hitzkokin, nere ganat jintzira ta odola irakin. Ezin nuke euskaraz frantsesari ekin, soilik mintza naiteke hau biziekin. Soilik mintza naiteke hau biziekin. Aste bat ari gira, pusa eta tira, ta orai azkartu zait, kolpean desira, belarri presta txapa, orduan prest zira, itz goxoak dakizkit, bat bi hiru dira, ta ejanen dizkizut denak belajira. Ta ejanen dizkizut denak belajira. Naiz egoerak nauen pixkat unkiturik, euskara ikasten duzu ta jakin nahi dut nik. Belajira ejanak ez ditegin minik, baina senditua naiz ez deusa jadanik, zurekin mintzatzeak lotxa emaiten dit. Zurekin mintzatzeak lotxa emaiten dit. Zure ondoan taupaka, dut ene bihotza, ta euskaraz saiatu, naiz mi motza, egoerak sortu du, memento bat hotza, zure ondoan taupaka, azkar dut bihotza, neri zu ikuste utxak emaiten dit lotxa, neri zu ikuste utxak emaiten dit lotxa. Nere bisko txantzira behar dutan irina, ejezeten kurtsoa bainuen egina,
ta gero aditzekin, ez bainaiz hain fina, trisatuko dut pixkategizu berdina, sakelan ekarri dut iztegiko kina, sakelan ekarri dut iztegiko kina. Iztegiko kinori didazu aipatzen, eta buruan zaizkit ideiak loratzen, beraz zure ondora hasia naiz batzen, eta nola euskaraz ezkien ahi batzen, utz ditzagun lajuak lajutik mintzatzen, utz ditzagun lajuak lajutik mintzatzen. Oier, hiru izardun jatetxe baten jabea zira. Patxi semeari jatetxean lan egiteko proposamena egin diozu. Baina lehen lan egunean, Patxik platerak bezeroan aintzinean ero jarazi ditu. Proposatu zinezten zure laguna, ta zuri eman nizun serbitzeain jarduna. Orain gaizki eman duzu zure erantzuna, biak arrainen dugu lehenengo eguna. Aita etzaidazula, zuk eman bizkaja, lan hau maite dut eta dut diru beharra. Biziki ona enaiz, baina naiz aintxaja, ni naiz ostatu ontako laugarren izaja. Hiru izarrei atxik, finki eta tinko, gure ostatua dut betitik begiko. Hiru izarrekoa bazela betiko, ta pentsatzen hasi naiz, bira ezten jautsiko. Nik proposatzen dutana diferentzia, bezeroa zen xika hain untsa jauntzia, burutik beiti bota diot plata untzia, guk eskaintzen duguna da esperientzia. Esperientzia txarra da zure aproba, korrika ibili zira bera eta gora. Ideia bat dut orain zuretzat gustora, igorriko zaitutzu otioren zirkora. Orduan hemen nauzu aita debaldean, ara joan behar ote dut otioren galdean. Zuk ezpana euzu nahi hor zure aldean, ederkiariko naiz otion sukaldean. Segitzeko, egu berri urbiltzen denez, opari misteriotsuaren ariketa eginen dugu. Eman dizuet Madi eta Oier bolatxo bat, eta orain hartuko duzue. Hori baita ariketa. Madi eta Oier bakoitzak opari bat egin diozue Patxiri. Opariak edo bekerranik bolatxoak eskutartean dituzue, eta orain Patxiri asmarazi behar dizkiozue
zein den bakoitzaren oparia. Hau zer da materiala, alain materiala. Nik gehiago ikusten dut material bezala. Ez aldi da zue janen dela gizakia. Ez da gizakia ez gehiago da jakia. Eta garai batean animali ote. Ez bainan kasik zirain eman errebote. Orduan izanen da behar barazkia. Ez da egiteko bai behar da hastia. Barazkia ezpada fruitua behar bada. Ezetz erranda utzut orain patxilla da. Beraz veganen zerbait izanen ote da. Ez patxi ez toa veganen aldera. Hori zer da platera edo da deserta. Platerean atxeman dezake oreka. Ez fruitu ez barazki zer da beraz ura. Platera eta desertan artean du muga. Orduan asmatu dut hori da agnoa. Agnoak betetzen du afari osoa. Pista bat emaidazu ezin baitut hola. Zure egunerokoan bazaizu asola. Ea ejan zaidazu zer du kolorea. Gerozta horiago gerozta hobea. Agnoa espaldin bada orduan jikaja. Ez jaki bat dela dut, erran nik beharra. Beraz pastinajea edo zerbait hola. Ardiak hortan badu handia ejola. Beraz asmatua dut oso iratikoa. Beti bezain gozoa eta betikoa. Nola hasi behar dut, nik nere galdera, oiegena bezala, jateko ote da. Nola zu txarra ziren aipatxi laguna, luzatu beharko dut nere erantzuna. Bai txaja naiz ni ados, haze egin ala, ejan zaidazu denez, gauza materiala. Zu lasai ukan duzu eskuartean usu, ta ona balin bada usaintzen alduzu. Lehen ideia pasata behar dut bota, ez ote da izanen, hori lili sorta. Burua fiteari da gudenak lekuko,
Barka patxi ez dizut hori oparituko, hori oparituko. Beraz ez dut asmatu, ala gaizki kaka, ez ote da izanen, desodoranta. Ez da desodoranta, zer galde, zer suma, espero dut hau dena maiteko duzuna. Akzeleratuko dut ene akzioa, ejan zaidazu zein den bere funtzioa. Sobera egesa da galdeiniko gela, baina ejan beharko dut bai jateko dela. Eskuetan hartzen da ta usain edeja, ez tea izanen bigarren, hauze gasna xeja. Kasu egin behar duzu zuk patxi gehiago, maiteko duzula ejan baitizut lehenago. Beste maila batera, jo nahi nuke xantza, ea ejan zaidazu, sukje ala gatza. Nola kasik elmuga den zuren norantza, egestuko dut eta ejanen dut gatza. Ai zenbat pistata hitz, hau galde joria, ez ote du izanen kolore horia. Ez horitik ezin da, haine jes aurkitu, zuk pentsa atletiken koloreak ditu. Orduan etorri zait kolpez ijifaja, ez ote da izanen kintoako xingaja. Maite eta Patxi, euskaltzainak zirezte, nahiko lanpetuak. Egunero, hitz berriak aztertzea eta baieztatzea da zuen lana. Gaur, eskatua zaizue burnout anglisismoa iztegian onartzea edo ez. Hitz berri bat da aurkeztu eta gubi zakur zahak zaunka, ikusi dugu amarnaka hitz, baina azken hau biba aupa, neri ideiak etortzen zaizkit, beden 30 gauka, baina aldiuntan bilduko dugu guk honengatik burnauta, baina aldiontan bilduko dugu guk honengatik burnauta. Ahazoin duzu azenekea, luzea baita zerrenda, nola itzuli inglesezkoa burnauta ezin sustenga, ta ege kanpo itzulpen ona nahi nizuke defenda, ze egeko den jende guzia kanporatua izanen da, ze egeko den jende guzia kanporatua izanen da.
Itzak asmatzen ta baieztatzen, orai 30 urte, ta hitz behi hau jinbeak zenik, bat ere enuen uste. Guretako da orai kaltea, iztegia nola bete, ta ez badugu deusatxe maiten kanporatuko gaituzte. Ta ez badugu deusatxe maiten kanporatuko gaituzte. Jada itzuli ditugulako, hitzak 207, ta etzira ados naiz kanpo itzulpena etzeien gaizki. Itz sinpleta onbat euskalduna nahiko nuke egiazki, gure kasuan ere balida ta itzul dezagun aski. Gure kasuan ere balida ta itzul dezagun aski. Gure auzapez komunista honek hartuko du mendekua, olako baita ikuspegia, olako bere jokua. Gure hizkuntzan olako hitzak ez dakit duenez lekua, euskaldun ona egiazkoa, neoiz ez da lanpetua. Euskaldun ona egiazkoa, neoiz ez da lanpetua. Segitzeko orain hiruak aiko ziste. Oier eta Patxi zuen bikotea gaizkidoa. Madi, psikologoaren gana zoazte, bikote terapiaren astera. Berez ni baina ontsu, arazoa gehiago zu. Zira eta beraz problema zer den, berari galde giozu, berari galde giozu. Zuk ejan duzun bezela, analizatuz horrela, jakin ezazu jadanik egun gaizki hasia zirela, gaizki hasia zirela. Aldatua da jokoa, lehentzen gai magikoa. Adibidetzat maite alduzu erosi duen lepokoa, erosi duen lepokoa. Ba urbildu dut begia, itxusia da egia. Baina zuena dibortzioa da, ez da itxurakeria, ez da itxurakeria. Ulertu dut zuri esker, bata biok genbiltzala oker. Biziki untsa pasada madi, ta jo eta mil esker, ta jo eta mil esker. Bai izan denetz azkaja, ona nahi dut azpimaja. Opari bat zordida zuen unda, zuen gasnata xingaja, zuen gasnata xingaja. Ez da ez oier zozoa, bainan neroni gaizoa. Nola konpondu behar dugu madi, ez du ikusten arazoa, ez du ikusten arazoa. Eta badituzu kezkak, naiz berak egin protestak.
Arazoa ez du bate ikusten behar dituzu jalunetak, behar dituzu jalunetak. Ez ditut behar alderak, ez ditut behar alderat, eta pausatu galderak. Arazoik ez da, amodioan maite zaitut erraiten dat, maite zaitut erraiten dat. Erraiten dizu beharrik ez senditzeko bakarrik. Ez dut ulertzen zendako ez duzu nahi egintzuko hartxarrik, nahi egintzuko hartxarrik. Afera dugu minbera eginen dizut galdera. Oiek maite dut urrun delarik, hori normala ote da, hori normala ote da. Horrek emaiten du lana eta uzten du aztarna. Baina jakizu zinez modan da distantziazko ahemana, distantziazko ahemana. Olako harremana berez, izaiten alda aldrebes. Nik hurbil zinez hainitz maite dut, eta urruntzean baterez, eta urruntzean baterez. Tani gaizki zure ondoan, ta bera gela sokoan. Barkatu baina ez dakit gehiago pagazazu eta joan, pagazazu eta joan. Segitzeko orain Maile eta Oier. Eta hori da gaia. Oier, Euskaraldia zuretzat ideia bikaina da, eta gertakarian osoki investitua zira. Maile aldiz, zuretzat ideia ona izanik ere, ekintzetan, kontzeptu saltsa ulertezina dela iruditzen zaizu. Euskaraldia hasten da eta neok ezpaita ergela, txapak ezagi txapak ulertu, arkatzata egegela. Afitxak hainitztan telebistan, dena hori balitz bezala, ta azkenean iduritzen zait ikusgarri utxa dela, ta azkenean iduritzen zait ikusgarri utxa dela. Nik badakitzu beti euskaraz, aizirela da erresa, zuretako hau interesgabe, dela badezaket pentsa. Bainan batzuntzat hizkuntza hori, erabiltzea daldrebesa, ta horientzat euskaraldiak osoa du interesa, ta horientzat euskaraldiak osoa du interesa. Baina ez aldira senditzen oiek, kontzeptu arteko naufrago, ez dakienak nola eginen du
gehiagotan ta gehiago, ariguneak ere ezin du, gu presiopean zeharo. Euskarai buruz mintzatzen gira euskaraz baino gehiago. Euskarai buruz mintzatzen gira euskaraz baino gehiago. Ez euskaraz gehiago aigira, zure ikuspundu nasa, iduritzen zait aldarte txarrez, eta alde batetik latza. Horregatikan 15 egun, euskarari eman arnasa, ta ez dakienari gogoa eman, ariketa hortan datza. Ta ez dakienari gogoa eman, ariketa hortan datza. Ejan adizut astapenetik, ez darik eta ergela, bainala ere iduritzen zait, sobera ari girela. Ta ikusgarri eta konzeptu, hori artifizial bezala, ez alduzu uste, urterik urte, burnauta sortuko dela. Ez alduzu uste, urterik urte, burnauta sortuko dela. Ene ustez ez 15 egun, urte osoain eredu, dira ta horrela ariketa hortan, ere sartu gaitezen gu. Importanta da emaitea, 18 egunez sustengu, eta horrela ariketa horrek urte osoan segitzen du, eta horrela ariketa horrek urte osoan segitzen du. Orain Patxi, zuri da bakarka itzea, eta hori da gaia. Olen zeru zira Patxi, eta abenduaren 24 da gaur. Goizuntan, ARS-ak mezu bat bilari dizu, erranez, kontaktu kasu identifikatua izan zirela, Mari Domingik COVID-a duelako. Bere etxean oier gaztea, ari da gasna afaltzen, opari bea ta magi ere, ari da xingar pikatzen. Galde egin dute opari bana, ta ari naizela biltzen. AEGZ-etik mezutxak hori, orai bidate bidaltzen. Orai artean Frantzia jentzat, nien nintzen existitzen. Orai artean Frantzia jentzat, nien nintzen existitzen. 3 eurenez enaiz egonen, hemen bilintzi balantza,
Orai joaiteko ez baitut behar, medikoaren ordonantza. Egu behia importanta da, aizu hori ez da txantxa. Egi untako ume guziek, naizela dutena xantza. Umeendako opariak ta, aegezari ikatza. Umeendako opariak ta, aegezari ikatza. Segitzeko hiruendako ariketa bat, argazki bati bertsoa eman beharko duzue. Beraz, ikusten zuleak pantailan ikusiko dute. Senpereraino trago bat edan, eta taloak jatera. Egi urratzen kontzertuetan, bata bestearen gainera. Aurten COVID-a etorri zaigu, eta guzia gainbera. Ea heldu den urtean behiz, biltzen giren senperera. Laku inguruan hainbeste jende mozkor eta ez asola. Ezin gira egon kontzertuetan, gudenak nola kontsola. Ta pentsatzen dut problema dela, galdu dugula kontrola. Pestetatik hain dependentea izaitea ikastola. Ai egi urrats, koronavirusaren truk. Ta ikastolak zilo handia, ukanen du aurten sustut. Ta aurtengoa ikusi dut nik, baita ikusi duzuzuk. Kanaldudekoa baino pixka bat, usaian gehiago maite dut. Argazkia dut ikusi eta, loratu zait ijifaja. Urte oroko itzordua da, Araba aldeko baja. Eta euskara lehen lekuan, guziek hartan indaja. Ikostolak du gure beaja, guk ikastolan beaja. Bai ikastolen beaja dugu, ez soilik pesta egiteko. Ikasle eta erakasleak nahi bezala azteko. Ta egi urrats importanta da, denak hemen elkartzeko. Orain urte bat ukanen dugu, oino bea prestatzeko. Urte bat pasako dugu beraz, heldu den urtea lausotzen. Eta indarrak emanen dugu egi urrats hori ontzen. Argazki hortan ageri baita, jendea garrasi ozen.
Gure birusa han izan balitz, untsa elikatuko zen. Azken gaiera iritsi gira, eta hiruak hariko ziste, eta hiruak jola desberdin batekin, eta hori da gaia. Madi, artekia zira, eta oier, gasna. Euskaldun guziok dakigun bezala, talo artean janak izatea da zuen bizi arrazoi nagusia. Baina azken urteetan, ohartu zirezte, pestetan, patxi txistorak geroz eta rakasta gehiago biltzen duela. Zinez luzea da orain bizi esperantza. Txistoja heldu naizta bukatu da txantxa. Talo artean beti enekilan dantza. Baina joan nahi nuke gozoa orantza. Gasna ere baitugu gaizki ebakia. Hori pertsona txarrek dute erabakia. Ta zergatik nahi dute txistordun zatia. Txistojaren ondoan txaja artekia. Ni aize gozoago niz artekiarekin. Patxik etzaitu maite behar duzu jakin. Arteki eta txistor biei ezin ekin. Gehien emaiten dina jinen daenekin. Baina Nutella gaitu depasatzen denak. Orai hasiko dira guretzat problemak. Aur txipi oiek duzte, bai gure kondenak. Gal egiten dituzte talorik onenak. Ta horrekin nahi dute sagarnoa edan. Gazte guziek haien aitamen maneran. Baina hegoaldea sartu zaigunez aferan. Kauen dios galdegin du batek talo vegan. Vegan galdetu eta gu hiruentzat jai. Kurzeta eta tipula dituzke horrek nahi. Kurzeta eta tipula ez da taloko gai. Veganek urrundute baratze dena zai. Baina xistojak uzten du beti hortatxa. Ni ola lotgahi naiz haudan ere xantza. Baduenak kentzeko badu esperantza. Baina tradizioak gubietan datza. Eta gasna zirea oso iratikoa. Bai aierakoa niz benetakoa. Vegana soilik dea hemen kritikoa. Noraino eraman behar dugu gaur jokoa. Vegetarianoentzat ni naiz oso ona. Baina iduritzen zaio jendeari broma. Veganoarentzat atik ez da zoriona. Gasna taloain xeka hor dator aitona. Jendeak nahiago du pizza edo kisa. Eta eman zioten behin batzuek hitza.
Txistorra bezalakoa da oien peskiza. Ez dezaun leia luzata goxa bizitza. Azken ariketa ginuen hori, beraz milesker hirueri unatetu jirik, milesker kanaluderi eta nola ez Euskaraldia egin ahal izateko lan egin duten guzieri. Zuen edo bekio eranik maidiren agurrekin bukatuko dugu emankizuna. Txalorik ez da hor bi kamera, lau foko handi barnean. Saio hau bezain bitxi ez dadin izan euskara lanean. Segidezagun gauza zailetan, ta hobearen planean. Euskara eguna, euskara urtea, izanen da azkenean, hitz egiteko indahik egin, beharko ez dugunean.